Urriaren 11an joan zen gure artetik, Carlos Mahoma ondia, eta aspaldi behartzuena azkenean gaurkoan posible izan da. Saio berezi bat eskaini diogu, Arrasateko kantari, Arrasateko musikari, Arrasateko tipo handiari, zalantzari gabe gainera. Carlos Mahoman entzat gaurko saioa, eta despeditu aurretik gaurkoan bitxikeri edo perla modura beste zerbait ere jarri nahi genuke. Badakigu orain arteko irudiak batzu behintzat oso onak ez diela izan, baina bagenekien dokumentu horrek hemen merezi zuela. Eta ondoren datorrenak zer esanik ez. Ertzainaken despedida kontzertura guaz. Beraiekin batera taula gainean, Carlos Mahoma. Eta bi kantutan, bat pakean utzi arte, eta bestea, haze kantua gainera, lepoan hartu eta segi handia. Eskarrik asko! Venga! Non dizarien, ezen zituen etxaiak, mine zoriontsua izan zen, zer pentsatuko luke gutak, zer ematen zion indara, ez gehiago bueltarik eman, dakigu batzen ditunean, egun batzuk gobera dira, aldakigu gure eroin izanak, oan gaitezkeien niretara, periodiko guztietan, lehen horrian, ilotxaren ondarrak, janasika estatuari jaren, jara beti, aten utzi arte, utzi arte, utzi arte. Askatasunarekin larrutan maitale arriskutsu egia da, hortik ibiltzeko kontuta, ez hobetarik eman behar, kaso bat dena kaso da, ez da joan irenentzat, lork ez du maite askatasuna, nahiz da erde dire esku arte.